euskalduna geralako eta euskerari eta euskal kulturari egindako ekarpena bilorte estimatzen dugulako elkartu gara gaur hemen, Xabier Lepe oroitu. Gaur. Anabasa musika taldekoek gaurko hemezortzi kanta aukeratu dizkigute. Eta horretarako 94 bat artista edo abeslari izango ditugu hemen, oholtza gainera. Baina horiek beste lareun abeslari erantzi behar zaizkie, zue guztio alegia. Horta, badakizue. Ez izan, ez tabela urratzeko iturri. Gaurkoa, hortako batak. Soy